protoi bat sekatzeko ascensorea igotzeko, motorera jartzen da martxan, motorera dago lotuta poleari, polea biratzen hasten da, eta orduan polea eta kableen artean marruskalo dagoenez, kablea igotzen hasten da, eta ondorioz, igogailuak goraka doa. Igogailuaren funtzioa beti izan da gauzak eta pertsonak garraiatzea, igo eta jaistea. Hala ere, mekanismoa hobetzeko piezak moldatu behar izan dira, motorra izan da horietako bat. Hasieran batez ere, erreduktore motorrak erabiltzen ziren, handiak dira, eta gela bereizi bat behar dute, hortaz, espazio handia eskatzen dute. Baina gaur egun, espazio mugatuetan ere jartzen dira igogailuak. Horregatik, eragite zuzeneko motorrak erabili behar dira. Txikiagoak, baina baita indar gutxiagokoak ere. Motorraren tamaina txikiagotzeak polearen dimentsioetan du eragina. Polea txikiagoa izateak kable estuagoa erabili beharra dakar, eta azken finean, kable hauek errazago degradatzen dira. Globalki estudiatzea kablearen degradazioa oso zaila da. Orduan, geukiten dena da kable barruan daben kontaktuen degradazioa aztertu zenbakizko simulazioekin. Inigo Labori eta bere taldea Mondragon Unibertsitateko ikertzaileak dira, eta Oronarekin elkarlanean igogailuetako kableen degradazioa aztertzen dute. Igogailuetako kablea trentzatutako ari metaliko pila batez osatuta dago. Egitura honi esker kablea oso erresistentea da. Kabinaren karga 800 kilorainokoa izan daitekena jasateko. Eta gainera, kablea malgua da. Poleatik pasatzean doblatu ahal izateko. Baina egitura horrek badu desabantailarik. Poleatik paratzen danean, ari metalikoen artean deslizamendu txiki bat sortzen da, eta hau ezagutzen da fretin fenomenoa bezala. Fenomenoen ondorioz, desgastea sortzen da. Desgastea edo higadura da kablearen degradazioaren arrazoietako bat. Igogailua martxan jartzean, kable barruko ariak ere mugitzen hasten dira, eta arien arteko kontaktua gertatzen da. Igogailua erabili ahala, materiala galtzen joaten da. Degradazioaren beste arrazoia nekea da. Kableek jasaten duten kargaren ondorio da hau, eta normalean nekearen ondorioz fisurak agertzen dira. Indar ezberdinak aplikatuz eta luzera ezberdineko zikloak eginez, denbora eta indarraren datuak lortzen dira, egoera jakin bakoitzean materialak nola erreakzionatzen duen ikusteko. Bi entsegu hauek, arietan gertatzen den degradazioa neurtzeko egiten dira, baina ikusi dugun laginaren ordez, aria erabilita noski. Desgaste eta fatigako datuak ditugunean, simulazioan sartzen ditugu, eta ikusten dugu bien arteko erlazioa nola den. Orduan, horrekin dakiguna denbora nola degradatuko den kontaktu bakoitza, eta hori dakau kontrolatzea diseinoko prozesuan. Proiektuaren erronka handiena, neurketa egiteko erreminta egokia lortzea izan da. Badaude modelo batzuk desgastea analizatzen dutenak eta bestaldetik fatiga aztertzen dutenak. Baina ez genuen aurkitu bien arteko konbinaketa. Orduan, proiektu honetan indeuna da bien arteko konbinaketa baten implementazioa. Simulazioak zenbaki bat ematen du, balore bat. Higadura eta nekea konbinatuz lortzen den zenbaki bat. Honekin, ikertzaileek badakite nola eragiten dieten fenomeno hauek kablearen ariei. Dakigunean lokalki nola konportatzen den kontaktu bakoitza eta hori kontrolatzea dagoenean denbora nola degradaziorik nola izango den gutxiago,
globalki ez dugu jakingo nola zenbateko bizia gehituko dan, baina bai jakingo dugu mejoratu ingo dela bizitza.